Artesana proiektuan kooperatiba sozial bat lortu dugu. Teknologia erabiliz moda digitaleko proiektuan sortu ditugun balioetan oinarrituta. En Artesana trabajamos a través de la metodología ETASI. Son 11 pasos que los adaptamos a 5 fases. Empatizar, investigar, diseñar, prototipar y reflexionar. A través de estos 5 pasos, los alumnos y alumnas hacen un proceso de emprendimiento real, atractivo y con sentido social. Oso pozik gaude hemen Hortzadarreko ikasleekin proiektu hontan parte hartzatikan. Artesana proiektu honek eman digu aukera behaien formakuntza ezagutzeko eta baita ere guk adierazteko gure elkartean zer realitatea azkaun eta ze bizipen bizitza ditugun egunerokotasunen eta egia esan plazer bada behaiekin konpartitzea, behaiekin denbora pasatzea eta proiektu hontan lankide izatea. Ikasi dugu ekintzaile izatea ez dela soilik sartzea, baizik eta laguntzea eta beste pertsona batzuen bizi kalitatea hobetzen duen zerbait sortzea. En esta feria estamos presentando Artesana. Estamos muy contentos de que la gente valore nuestro trabajo. El dinero que recaudamos sirve para apoyar a mujeres con cáncer. Merece la pena todo lo que hemos hecho. Artesana moduko proiektuak erakusten digute nola uztartu daitekeen bai balioak, bai teknologia eta bai beste arlo batzuk bentsat uztartu eta elkarrekin lan egin da. Hezkuntzak zentzua hartzen du ekintzailetza eta kooperatibak balioetatik abiatuta gizartea aldatzeko erabiltzen direnean. Desde Fundación Orange apoyamos el proyecto Artesana por su capacidad para integrar tecnología, educación e inclusión, demostrando cómo la innovación genera un impacto social y ayuda al desarrollo profesional y personal de los jóvenes. Gune Fundazioak teknologia eta berrikuntzaren bidez aukera berriak eskaintzen dizkie gazteei. Artesana proiektuak oso ondo inprimatzen du misio hau. Alde batetik, teknologia eta sormena, eta beste alde batetik gizarte ekarpena batzen dituelako. Aukera hauekin dartzeko Euskaltel Fundazioan babesten ditugu honelako proiektu politak.